Goiburua gogoratuta hortik hasiko gara, barnean eta kanpoan, elkarlanean, ez da zailan zenbaten gaur zeri buruz arituko garen, atzo ere esan baldin bagenuen ere, ez? Hezkuntza sistemaren barruan eta haren bueltan eragile desberdinak badaude, eta haien arteko elkarlana sustatzeko asmo horren barruan, atzokoan elkarlan horrek, ikastetxe barruan bertan, eragile nola eragiten zien, eta euren arteko elkarlana ezagutzeko aukera izan genuen, kasu praktiko edo esperientzien bidez ere bai, eta gaur eskolaz kanpoko eragileetara iritsiko gara, horretan saiatuko gara, eskola bera zein ekosistematan txertatua dagoen, haren araberako esperientziak gauzatzen baitira, eta horretan lanean baizarete guztiok, ezta? Esperientzia konkretu horien aurretik hori bai, bi ponentzia entzuteko aukera ere izango dugu, euskararen adierazle sistemari buruz lehenengoa, eta bigarrenak euskarazko ekosistemaz arituko dena. Hori guztia orain hasi, eta gutxi gora bera, ordua eta terdi aldera arte, 11etan hasena egingo dugu, esperientziak entzungo ditugu, ponentziak ere bai, ordua eta terditan bukatuko dugu zentzu horretan gaurko ekitaldia ondoren, hor opari musikatu bat daukagulako guztiontzat, eta gozagarri izango dena, Thierry Bizkari etorriko da, askok ezagutuko duzu, ikastetxetan ere programa desberdintan parte hartu delako sortzaile Baxen Nafarrak, eta hori ordu bitartia bitarte, bukatu arte, hartaz gozatzeko aukera izango dugu, opari bikaina da, eta guztion gozagarri. Gogoratu, zuen iruzkina bidali ditzakezuela traola baten bidez, atzoko traola bera da, iztun 2026, hauxe bera, atzo ikusi genituen dagoeneko komentario batzuk, iruzkin batzuk, eta gaur ere, luzatzen dizugu bintzat aukera alaxe egin dezazuen, eta atzo esandakoaren aritik, ordu bitarria buelta hortan bukatu ala, ziurtagiria behar izan ezkero bintzat ikastetxera eramateko kanpo aldean jaso ahal izango duzuela, ohar praktiko moduan. Inma etorri da? Hemen dago Inma. Lasaitzen hau. Gaua luze izan da, pentsatzen Inma etorri gotezen alda ez, hemen baldin badago. Esango dizuet, atzo etorri etzineten hori, eta ongi etorri beretzea gaur lehenengo zatozten hori, tira, lagungarri izan zela Inma niretzan nire lan honetan. Eta gero kazetariak asko fijatzen gara, zegartatzen den gure inguruan, zuek ere bai irakasleok, baina gero konturatu naiz, goizean lehenengo orduan aurrena betetzen diren, aulkiak zeintzuk diren. Eta ikasle eta irakasleen artean antzekotasun handia daude. Iskinako hauek, esit gertu daukaten horiek, horiek betetzen dira lehenengo da, ez da izan pentsatu. Egun ondo azteako genia eta guazen horretara. Euskararen adierazle sistemak ez da bezala, ondo dakigun bezala guztiok Euskararen egoera eta bilakaera jasotzen ditu, eta hori datu batzuen bidez egiten du, datu kuantitatiboak jasotzen ditu Euskararen adierazle sistemak. Esan beharrik ez dago, hezkuntza funtsezkoa dela Euskararen bizi berritzean, eta hortik dator lehenengo ponentzia honen galdera ere, galdera batekin abiatzen baita. Nola erabili Euskararen adierazle sistema, EAS deritzon hori, ikastetxetan. Nola erabili Euskararen adierazle sistema ikastetxetan. Eta horren berri emateko, Josune Zabala daukagu gaur gurekin, Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza ikerketa eta koordinaziorako zuzendaria, eta Jon Aizura ere bai ikerketa zerbitzuko arduran. Beraz, Josune eta Jon, zatozte. Ikastetxetan ze adierazle diren baliagarriak esango digute, eta pare bat adibide jarri ere bai. Jarrita dago. Eta zer da horrea gola? Bai. Honi manda? Probatu. Honi. Eskumakoari. Ez da aurra juten? Horrea mandar da. Proba teknikoak inez, hasi horretik. Bai? Bazpare, Nik zuek entreteniten dugu, ez da pentsatuta, holako kasu den batean. Gutxinez esan genezake, atzo dena primeran ibilizela, beraz, gaur ibiliko zea. Listo. Listo berazea. Itzalitazea. Bueno, egun onden hori, hemen Jon Aizpurua eta ni Josune Zabala, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politika sailburu ezatik gatoz, ikerketaren zerbitzu bat badaukagu, eta gure egitekoa da euskararen egoerari lotutako badatuak biltzea,
bilakaera aztertzea, baita ere alderdi kualitatiboak aztertzea, bai guk barnetik, euskararen bilakaera eta bere errealitatea zein den gure aldetik jakiteko, baita ere zabaltzeko, baina baita ere gainerako ikertzaileekin harremanetan, unibertsitateekin harremanetan, euskarari buruzko ikerketak sustatzea ere bada gure egitekoa. Eta egiteko horietan, badaukagu programa bat, euskararen adierazle sistema deitzen dieguna, guretzat altxor handi badana. Pixkana hazten ari da umetxoa da, 8 urte besterik ez ditu, baina uste dugu ekarpena dagoeneko gizartean egiteko nahikoa eduki badaukala, eta hildo horretatik jo gendun hezkuntzara proposatuz euskararen adierazle sistemaren berri ematea, uste gendulako hezkuntzarako ikastetxeentzat, irakasleentzat badaukagula zeresana eta zeremana euskararen errealitatearen inguruan datuak emateko, baina baita ere ikuspegi soziolinguistiko batetik ikastetxean kompetentzi batzuk garatzeko aukera eman dezakela uste dugulako. Gu gaur ez dugu modu didaktizatuan ekarriko euskararen adierazle sistema, bere horretan plataforma eta datuak nola kudeatzen ditugun erakutsiko dizuegu, baina aukera gisa proposamen pare bat ere irudikatu ditugu zer egin daiteken hemen daukagun datu biltegi handi horrekin. Ildo horretatik hezkuntzak eta bereziki Ulibarriko kideei eskerrak eman zaizkizuegu aukera hau emateagatik. Momentu honetan euskararen adierazle sistemaren zabalkunde lanetan nahi gea. Bai hedabideetan, bai ikertzaile ezberdinei, eta gaur hezkuntzari bere osotasunean. Eta alderdi horretatik eskerrak eman zaizkizuegu ikerketa zerbitzutik, holako plaza interesgarri eta emankor baten guk egindako lanaren berri emateko aukera izateagatik. Eta euskararen adierazle sistema, atzeaka jume. Aurrean nijoa. Zimerreten aurreak ajun. Atzerago, hoi da. Hau da, euskararen adierazle sistemaren webgunea, plataforma bat da. Berez, 2014an ekin genion proiektu honi, hizkuntza politika sailburuordetzak, soziolinguistika klusterrarekin batera, argi zeukan euskararen errealitatearen berri emango zuken proiektu bat garatu beharra zeukala, interesgarria zela, jakiteko euskararen osasuna zein zan. Eta bide horretan, txostenak egin zian, azterketa bat egin zan, adierazleak zein izan behar zian pentsatu zan, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoko errealitateari begira eta nolakoa beharko zuken horrelako plataforma batek edo proiektuaren emaitzari lotuta lanketa ezberdinak egin ziren. Esan da bezala soziolinguistika klusterra eta hizkuntza politika sailburuordetzaren artean. Iñaki Martínez de Luna izan zen proiektu horren zuzendaria. Eta bide horretan ikusi zen euskararen errealitatearen berri izateko Euskal Herriko ikuspegia ere izan beharko gendukela. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko ikuspegitik Euskal Herrirako ikuspegirako urratsa eman zen, eta Europako dirulaguntza bati esker, POCTEFA izena duen dirulaguntza bati esker, iparraldeko euskararen erakunde publikoa, Nafarroko euskara bidea, hizkuntza politika sailburuordetza, Bizkaiko Foru Aldundia, Arabako Foru Aldundia eta Gipuzkoako Foru Aldundiak baten genuen proiektuan, eta adierazleak lantzeari, datuak biltzeari eta antolatzeari ekin genion, eta hemen daukazuena da 2018an argitaratu zen plataforma. Plataforma hau guk erakusten dizuegu Eusko Jaurlaritzaren bidetik edo iturri horretatik, baina Nafarroko gobernuak badauka bere tokian euskararen adierazle sistema zintzilikatua, eta euskararen erakunde publikoak badauka bere iparraldeko plataforman euskararen adierazle sistema zintzilikatua. Hor ikusten duzue,
lehenengo atariko argazki bat, eta labur-labur esaten zaio ikusten dunari, zer dan adierazle sistema, nola funtzionatzen duen, nola bilatu daitezkeen datuak, baita ere, adierazle batzuk edo beste kontsultatu nahi baldin baitugu kontsultarako aukera ematen du, eta laugarrenik euskararen egoerari lotutako ikerketen txosten ezberdinak ere aurkitu daitezke. Alegia, adierazle sisteman daudenak, eta baita ere beste txosten batzuk ere aurkitu daitezke, berariaz, normalean datu kuantitatiboi lotutakoak. Horrela dago banatuta, eta horrez gain, urtero txosten bat idazten da, urtean jasotako datuen txosten bat jasotzen da, eta urte bakoitzean ere gai bati ematen diogu garrantzia. Horri ikusten duzue, euskara ingurune digitalean eremu horri lotutako adierazle lanketa bat egin zen 2019an, eta 20ko gure monografia edo erdigunean jarri genuen adierazle izan zen ingurune digitala eta euskara. Eta hildo horretatik, mintegi bat antolatu genuen, eta baita ere, ale monografiko bat argitaratu zen 2021 batean. 20 batean, familia transmisioari eman diogu garrantzia. Eta gai horri lotutako ikerketa bat egina daukagu, jardunaldiak ere antolatuta dauzkagu, eta ale monografikoa egiteko bidea egiten nahi geha. Horrela funtzionatzen dugu. Eta beti, funtzionatzen dugu, jardunaldi honek esaten duen bezala lankidetzan. Dena aipatu dizuedan, lurralde guztietako kideak elkarrekin, normalean euskara zerbitzuetatik lanean, ikertzaileekin harremanetan, eta eremu bakoitzean aditua den pertsonekin harremanetan. Beti ere lantaldeak sortuz. Adierazle bakoitza badauka lantalde bat. Ingurune digitalen lantaldea, hezkuntzaren lantaldea, eremu sozioekonomikoaren lantaldea. Eta lantalde horien arabera osatzen dira adierazleak eta hor sartzen ditugu. Webunean, zuek ikusteko, badaude titular batzuk, eta pixkat gogoeta bezala botako izkitzuet, ez besteik, ez? Batean jartzen du adibidez. Euskaldunen 94,5% hobeto moldatzen da erderaz, euskeraz baino. Izan ere, euskaldun multzoa asko aldatu da azken 25 urtetan. Hau da titular bat, EASek eman dezakena, eta nahiko balitz ikastetxean landu daitekena. Edo euskeraldiaren programa bera justifikatzeko asko laguntzen duen datu bat. Beste titular bat botako izuet. Eta hau zuzenean zuekin lotuta dago. Izaskun Arrue proiektutik ateratakoa da. Jolaslekuan, beti euskeraz 20,8% egiten da lehen hezkuntzan. Eta 11% derrigorrezko bigarren hezkuntzan. Eta eskolaz kanpoko ekintzetan, beti euskeraz 20,9% egiten da lehen hezkuntzan, eta 13% derrigorrezko bigarren hezkuntzan. Hoi da, zuen ikastetxetako datu orokor bat, gero herri bakoitzak izango du bere errealitatea, eta datu orokorra hori da. Edo kulturali lotuta, beste titular bat. Kulturan, Euskal Autonomia Erkidegoan ekoitzitako ikuskizun eszenikoen 48,8%, eta ikusentzunezkoen erdia baino gehiago, 50,7%, euskeraz ere izaten da. Gaztelaniaz, baina euskeraz ere kopuru hori izaten da. Edo guazen eremu sozioekonomikora edo lantegietan erabiltzen den hizkuntzari lotuta. Lankidekin gero eta gehiago erabiltzen dugu euskera, erderaz beste edo gehiago. 20,3% datua daukagu azkeneko datua, eta 1991an 13% zan euskeraz lan egiteko portzentaia. 7 puntu gehiago igo da euskararen erabilera lantokietan. Ikusten duzue, horrelako titularrak edo mezuak edo diskursoak eraikitzeko ere balio digu euskararen adierazle sistemak. Eta guain zehazki tripetan sartuko naiz. Jasmatzen den? Pasa naiz.
Oizan bigarrena? Bai. Bueno, hau da, guk deitzen diogun zuhaitz tematikoa, euskararen adierazle sistemaren zuhaitz tematikoa. Eta hemen daude, adierazle batzuk kokatuta, eta horien barruan, adierazle horien, bai, edo gai bakoitzaren, edo arlo bakoitzaren, gainean ditugun datuak jasota ditugu. Bai. Jasota ditugu euskararen estatus juridikoari buruzkoak, bai? Eta horrek gehiago du kualitatibotik, kuantitatibotik baina. Gainerako guztia kuantitatiboa da, baina badu gaitasuna erabilera eta jarrerari lotutako datuak, baditu familia, hezkuntza eta helduen euskalduntzeari lotutakoak, baditu arlokako adierazleak, administrazio eta oinarrizko zerbitzuak, eremu sozioekonomikoa, kultura, hedabideak, harreman informalak eta isialdi antolatua, eta ingurune digitala. Eta beste puntu batean daukaguna da arlo soziodemografikoari lotutako datuak. Datu asko, baina ez guztiak. Euskararen adierazle sistemaren egitekoa ez da euskarari buruz jasota daukagun guztiaren biltoki bat izatea. Esanguratsua dian datuak jasotzen ditugu bakarrik. Eta aldan neurrian, Euskal Herri guztiko datuak komunean jartzen gaituztenak. Askotan badakigu, Euskal Autonomia Erkidegoan, beste eremutan baino, datu gehiago jasotzeko aukera badaukagula, eta gainera ezberdin jokatzen dugula, edo ezberdin lan egiteko ohiturak eta aukera ditugula eremu bakoitzean. Orduan, beti saiatzen geana da, Euskal Herri mailako eta guztiontzat komunak eta berdinak eta baliagarriak izan daitezkeen datuak jasotzen. Bai? Hemen ikusten duzue, Euskararen gaitasuna erabilera eta jarrerari buruzko zerrenda. Hor bakoitzean klikatuko bagenu, jasoko genituzke alde betetik txostenak, jasoko genituzke grafikoak, eta baita ere mapan kokatuta izango genituzke datuak. Hori guztiak zehatzago Jonek azalduko du, batez ere ekarri ditugulako pare bat kasu praktiko. Eta bereziki eskolan edo ikastetxean, egin zenezaketenari begira. Oro har, lehen esan dizuet, 8 urte besterik ez daukan programa bada, 2017an 30 adierazle genitun, gaurkoz 57 adierazle eta 54 azpi adierazle dauzkagu, eta etorkizunean adierazleak gehitzeko, osatzeko eta hobetzeko asmotan gabiltza. Lehen esan dizuen bezala, lantaldeka, eremu bakoitzarekin adierazleak landuz, eta bide batez ulertuz, eremu bakoitzarekin adierazleak lantzen ditugunean, eremu horretan euskararen errealitateaz, euskarari buruzko biziberritzeaz gogoetatzeko aukera ere ematen diegula taldekidei. Ez da bakarrik datuak biltzea, baizik eta eremu horren gaineko euskararen errealitateaz gogoetatzeko aukerak ematen dizkiegu taldekideei eta berezik izango genuke eremu horri. Eta aurrera jarraituz, erakutsiko dizuegu webgunean badaukagun bideo tutorial bat, azaltzen duena labur-labur, adierazle sistema honek zer eskaintzen dizuen zerbait galdetu ezkero. Hoi jartzei bakoazu?
Bueno, hori da bideo labur bat, gero saltxan jarri ezkero, informazio asko jasoko zenuketena. Ikusten duzu, adierazle bakoitzaren fitxa teknikoa dago, grafikoa dituzue, estelak, baituzue grafiko mota ezberdinak, eta baita ere mapan, datua ikusteko aukera. Hori gero ikusiko ez hor sartu ezkero. Bueno, eta gure buruari galdera eginda ez, ze adierazle sistemarekin harremanetan gaudenean, normalean, unibertsitateko irakaslekin gaude harremanetan, ikertzaileekin gaude harremanetan, edabidei ere interesatzen zaie plataforma hau, datuak ematen dizkielako. Eta iruditzen zitzaigun, hezkuntzako irakasleentzat ere interesgarri izan zitekeela datu hauek jasotzea. Nondik pentsatuta? Badakigu, hezkuntzak hala esan da, hizkuntza proiektu bat egitea dagokizuela ikastetxe bakoitzari. Eta proiektu hori garatzeko garaian, zuen ikastetxeko errealitate soziolinguistikoa zehaztu beharra daukazuela, hortik horren ondoren erabakiak hartzeko. Eta ikusten genuen toki horretatik baliagarri izan zitekeela. Eta Jonek horrei lotutako adibide praktiko bat emango izue. Ildo horretatik ikusten dugu alaber, herri horretako zuen ikastetxeko euskara zerbitzuak ere, euskarari lotutako planak garatzen dituela. Eta bide horretan, euskara zerbitzuaren eta ikastetxe horren normalkuntza batzorren arteko hartu emanan bitartez ere, diagnostikoa osatzeko aukera izan dezakezuela. Euskara zerbitzuek ere, gurekin harremanetan daude, eta hau guztia osatzeko aukera daukate, eta bide horretan, herri horretako diagnostikoa, bai herrikoa eta baita ikastetxe mailakoa, zehatzagoa eta zorrotzago egiteko aukera izan zen ezaketela uste dugu, eta gu behintzat borondate horrekin etorri gara. Eta bigarrenik, iruditzen zaigu soziolinguistikan edukiak eskaintzeko aukera ematen dizuela adierazle sistemak. Jakintza soziolinguistikoa badakigu zeinen garrantzitsua den euskarari lotutako konpetentzietan, badakigu zein ahulgune daukagun eduki horiei lotuta, badakigu ez diogula gehiegi erreparatzen edo gai hori ez dela gehiegi lantzen, badakigu alaber lantzen denetan gure bizipenetatik lantzen dela eta edukiak ere jorratzen diala, eta guk hona ekarri duguna da, ikastetxean, geletan, irakasleen artean, euskarari buruzko gogoetak egiteko datutegi bat. Hori da ekarri dizueguna. Objektiboa izan daiteken datutegi bat. Ikaslea jakin dezan, bere herrian zenbat egiten duen euskaraz, zenbatek ez, zenbat dian hortik euskalduna, zenbat etorri berriak, edo bere herritik 10 kilometrora dagoen beste herri baten errealitatea berdin jaute den ala ez. Edo txango batera goazenean, txango herri horretako errealitatea zein den ala ez, edo kalean euskaraz egingo diguten ala ez. Gai horri buruz pentsatzeko aukera eta lanketak egiteko aukera ematen digula uste dugu EASek. Eta hildo horretatik ere beste praktika bat ekarriko digu Jonek. Biak Gernikan kokatu ditugu, gero berak esango du zer arrazoigatik, eta besterik gabe alderdi praktikoa Joni utziko diot, berak azalduko digu bereziki bi kasu kontuan hartuta, EAS nola erabili genezakeen. Beste aukera mordo bat egon daiteke, baina gu bi ikarri ditugu eta ia balearri zaizkizuen. Zondo, egunon. Kasu praktikoekin hasi horretik, mesedez, bat atzera botako duzue? Bat, posible da. Hoxe, hartu. Bueno, Josunek azaldu du eta gainera gero bideoan labur bada ere aukera izan dugu ikusteko, ze informazio mota aurkitu dezakegun EASen. Nik labur izango dizuet. Hor, ezkerraldean edo ikusten dituzuen, hor dituzue adierazleak, adierazleen definizioa, eta hor klik egin ezkero tablak agertuko dira, gero bideoan ikusi ahal izan den bezala. Hor, hementxe bigarren zutabe honetan fitxa teknikoak dituzue. Fitxa teknikoetan edo jasoko duzue adierazle bakoitzari buruzko informazio teknikoa. Hau da, ze iturri erabilidan horretarako aldagaiak zeintzu diren, nola dauden eratuta, eta, esan nahi dut, hor atzean dagoen
adierazleari buruzko informazio tekniko guztia. Hirugarren zera, ikusten da ikurra, ez? Grafikoena ikusten da hirugarren zudabe horretan, grafiko horiek konsultak bezala online edo momentuan egin daitezke, aldatu egin daitezke. Badago zera grafiko patroi hiru daude, hiru grafiko mota daude, baina hor sartzen baldin bazarete, zuek klik eginda aldagai batean edo adin talde batean edo aukera daukazue grafiko hori moldatzeko eta moldatuta dagoen grafiko hori gero jaisteko. Zuen nahi duzuen dokumentura edo zuen ordenagailuetara. Mapana, Josunek ere aipatu du eta bideoan ere ikusi dugu, Euskal Herriko mapa agertzen da. Mapa ikusten duzuenez, hemen egia da aukeratu dugun pantailan iaia adierazle guztietan dago mapa egiteko aukera, baina beste adierazle batzuetan ez daukagu oraindik aukera hori. Esaterako gaur ikusiko dugun ariketa praktikoan udalerria hartuko dugu oinarri, baina momentuz gaurkoz ez daukagu udalerria mapa batera ekartzeko aukera. Aztertzen ari gara, ia hori aurrera begira, honek behar ditue hainbat hobekuntza eta hobekuntza horietako bat hori izan daiteke. Baina hor momentu hainbat adierazlek badaukate mapa egituko aukera eta grafikoekin gertatzen den bezala mapa ateratzen den momentuan ondoan izango dituzue mapa horretan edo irudikatu daitezken, adierazle horretan mapa horretan irudikatu daitezken aldagaiak. Eta aldagai horretan klik eginda mapa ere aldatu egiten da. Maparen koloreak eta mapa horretan agertzen diren eunekoak eta hori ere jaisteko aukera badago. Eta bukatzeko azkenengo bi zutabetan hor ikusten duzue Estel dokumentuaren ikurra eta onduan beste PX agertzen den hori. Estela argi dago, Estela zera da, adierazle horretan agertzen diren datuen laburpen bat prestatu dugu eta horrekin Estel fitxero bat osatu dugu. Adierazle horrek eskaini dezaken gure ustez, eskaini dezaken informazio nagusiarekin eta hori eginda dago. Hau da, baten batek ibili nahi ez badu hor ikutu eta zera eta aukerak eta egin, eta konsulta egin, jeitsi egin dezake Estel hori eta Estel hori manejatu, beste Estel fitxategi manejatzen den bezala. Eta azkena hor PX agertzen den hori da aplikazio hau, PX web deitzen da, hori gutxinoko da, baina hor adierazle bakoitzean dagoen informazio guztia jaitsi daiteke. Ez Estelean bezala guk egindako aukeraketa bat, baizik eta osorik. Jaitsi daiteke fitxero osoa, deskargatu egin daiteke, eta gero bakoitzak bere ordenagailuan, nahi dituen konsultak egin, aplikazioan sartu gabe. Eta aplikazioak dituen mugak ekidin da. Hoxe da berez, labur esan da, EASek dituen konsulta modu desberdinak. Bideoa ikusi dugunez, saltatu ingo dugu bideoa. Horre bairu. Barkatu. Boteak, bai. Hori, eman diot. Bai. Guazen kaso praktikoetara. Josunek esan du, EASek badauka, informazio kopuru badauka. Eta konstiente gara, oraindik asko falta zaiola, guk nahiko genukena izan arte, asko falta zaio. Baina, guazen ariketatxo pare bat edo egiten. Eta pentsatzen ez, zer izan zitekeen interesantea zuentzat irakasle zareten neurrian, EASerik ateratzeko. Eta bat azan, irakaslei begira, pentsatu, hor ikastetxearen, hizkuntza proiektua egin behar dozuela. Orduan, aritu ginen ikusten, hizkuntza proiektuan zer dago EAS erabili ahal izateko. Eta konturatu ginen, hor badagoela, diagnostikoa egiteko parte bat badagoela. Orduan, ikastetxeak kokatuta dagoen udalerriaren, eskualdearen edo inguruaren diagnostikoa egin nahi izan ezkero, EASek gaurkoz eskaintzen ditu, udalerri mailako datuak hartu ditugu, eta hainbat datu. Eta horiek dira, orain ikusiko ditugunak.
Hau ere, bueno, zuek suposatzen dugu baino hobeto ezagutzen dozuela, baina hor agertzen da gida didaktikoan bertan jasotako testua da, bat 27. orrialdetik, eta beste bat 72. orria aldetik. Eta hor, gida hori egiteko eta diagnostikoari begira, hor agertzen da, gida horren arabera zer agertu edo jaso beharko litzateken, edo zer komendiko litzateken jasotzea. Eta hor hitz egiten da euskaren ezagutzaz, euskaren erabileraz, eta ez ditugu dana goiti bera irakurriko, suposatzen dalako, edo uste dugulako zuek gu baino hobeto ezagutzen dozuela. Orduan, beraz, helburua izango litzateken, ikastetxearen proiektua egitea eta diagnostikoari begira, egoera soziolinguistikoari begira, gure ustez erabilgarriak izan daitezken datuak, baina kasu honetan kokatuko ditugu udalerri jakin batean. Eta aukeratu dugu Gernika, besterik gabe, ez gaitik edo ez dugu uste berezia danik, Gernika izan beharren beste edozein udalerri izan zitekeen. Orduan, zer jakin dezakegu Gernikan kokatuta dagoen ikastetxe bat aukeratu ezkero, Gernikari buruz edo Gernika inguruari buruz, eskualdeari buruz, orain txikustiko dugun bezala. Hau esek dira, gaur egun EASen aurkitu daitezken datuak. Hau dira, momentu honetan, kargatuta dauden adierazleak. Eta, ikusten dituzuen 6 horiek dira. Gaitasuna lehen hizkuntzaren arabera, hizkuntzaren erabilera kalean, lehen hizkuntza adinaren eta sexuaren arabera, etxeko erabilera, eta gero biztanleriari buruzko datuak. Guztia, edo guztia ikusten duzen bezala, sexuaren eta adinaren arabera daukazue, eta gainera bilakaera daukazue. Ez da bakarrik azkenengo datua, atzera begira, datu batzuk 81koak dira, beste batzuk 86koak, beste batzuk 81koak, baina guztietan saiatu gara bilakara egiten hori dalako EASen beste helburuetako bat. Ez momentuko argazkia emotea, bakarrik, baizik eta posible da neurrian atzera jotzea eta jakina aurrera ere bai. Hauek baldin badira, eta hauetako bat hartuko bagenu, besterik gabe, atarako litzateken emaitza taulan hau izango litzateken. Hori da lehen bideoan ikusi duguna. Kasu honetan, hau da bila indizea, Euskaldun Zahar, Euskaldun Berri, jatorrizko elebidun, ez gara sartuko terminoetan, eta kasu honetan izango litzateken klik konsulta eginda, han klik eskerreko horretan edo klik egingo bagenu, aukerak eta egingo genuke, eta honen antzeko taula bat agertuko litzateke. Hori ikusten dozuenez, datuak dira, azkenengoa momentuz 2016koa da, laster kaleratuko dira 2021koak, eta horiek eskuratzen ditugunean, EASen kargatuko ditugu 2021ko zensuko datuak. Baina momentuz, hor dituzue, 2001tik 2016irako bitarteko bilakaera. Atzerago ere jo daiteke, adierazle konkretu honetan, baina, pantailan sartu dadin, hau, da, erakutsi duguna. Ikusten dozuenez, eta lehen Josunek ere esan du, datu kuantitatiboak dira. Eta kasu honetan, absolutuetan atara ditugu. Baina, EASen bertan, aplikazioan bertan, edo bestela zuek jeitsi eta zuen ordenagailuan, hau euneko bihurtu dezakezue. Beste adierazle batzuetan zuzenean guk eskaini duguna absolutua baino eunekoa izan da. Iruditzen zaigulako ulergarriagoa eta adierazgarriagoa dela eunekoa kopuru absolutua baino. Gauza bera, kasu honetan gaitasunari buruzko bilari buruzko zerak dira, datuak dira, kasu honetan gehitu indioguna, aurrekoari gehitu dioguna da adina, adin tarteak, 5 urteko adin tarteak, eta sexua, kasu honetan gizonezkoak eta emakumezkoak. Gai horrekin ere, bueltakari gara kontu honekin, sexuaren kontu honekin edo generaren kontu honekin, nola adierazi bardan edo zein dan hori adierazteko modurik egokiena. Sexu aldagaiari buruz ari naiz, edo genero aldagaiari buruz, segun. Momentuz,
jasota ditugu sexua aldagaia bi balorekin, gizonezko eta emakumezko, baina hasi gara esaterako euskalduntzeko datuetan generoa sartu dugu, eta sartu dugu gizonezkoa, emakumezkoa eta ez bitarra. Baina hori da eskuartean daukagun beste gaietako bat, ez gu bakarrik, imaginatzen dut, danok daukagula kontu hori. Hor, adierazleen zerrenda horretan, beste bat izango litzateken kale neurketarena. Hemen ere, momentu honetan, une honetan, eta hau prestatzen aritu garen bitartean, 2011ko datua eta 2016ko datua ekarri dugu, Gernikakoa, Gernikan bi neurketa horiek egin zirelako, baina laster izango dira 2021ko datuak udalerrika ere ea zen kargatuta. Eta lehen esan dakoa ez, hor gida didaktiko horretan ez da hitz egiten bakarrik udalerriari buruz edo ikastetxea kokatuta dagoen udalerri horri buruz. Gernikaren kasuan eskualde burua da eta badakigu edo pentsatzen dugu Gernikara ez bakarrik Gernikarrak, Gernika inguruko udalerritatik ere ume asko joango direla Gernikara ikastera. Orduan, Gernikari buruz esan dezakegun hori osatze aldera, aukera daukagu zen eskualde mailako informazioa ere jasotzeko. Hau da, Gernikari buruz ikusi dugun informazio hori guztia, 6 aldagai horiek, Busturialdeari buruz ere izan ditzakegu edo eskuratu daiteke. Eta hau izango litzateken, ikusten dozen oso beltzez edo jarrita dago, eta dira lehengo adierazle berberak, lehengo zerrenda, baina hor daukazue eskualdeka ere badagoela informazio hori. Informazio maila, lehen ikusti dugun berbera da, iguala da. Orduan, egin daiteke eskualdeari buruzko irakurketa, datua eskualde mailan emoten dalako, eta nahi baldin bada eskualde hori osatzen duten udalerri bakoitzari buruzko informazioa ere badago. Kasu batzuetan izan daiteke, ez dakit, edo kale neurketan, edo daiteke beste adierazleren bat, justo udalerri guztientan agertzen ez dena, baina oroar, eta kale neurketan ere bai, agertzen da. Orduan, badaukagu Gernikako informazioa, Busturiako edo Busturialdekoa, eta gainera nahi izan ezkero eskualdea osatzen duten udalerri bakoitzari buruzkoa. Ez dugu hau lehengo da, lehengo konsulta mota berbera da, baina kasu horretan datua ez da Gernikari buruzkoa, baizik eta eskualdearena. Eta saltatu ingo ditugu, ez dut uste merezi duenik. Ze informazio gehiago daukagun, eta Josunek aurreratu du. Kasu honetan, egoera soziolinguistikoa eta bilakaera soziodemografikoa ezagutzeko adierazleak aukeratu ditugu orain arte. Baina horretaz aparte, arroeri buruzko datuak ere badaude. Arroeri buruzko datuak une honetan ez daude udalerrika, edo ez daude ikastetxeka. Baina hori ere, eskuartean daukagun beste erronka bada. Eta zein da erronka, aldan neurrian eta zentzuzkoa dan neurrian saiatuko gara desagregazio geografikoa udalerri mailara ekartzen. Ez dugu oraindik ez dugu lortu, adierazle batzuetan bai, eta beste batzuetan ez, baina buruan presente daukagu kontu hori, eta datozen urteotan edo, pentsatzen dut horretan ere aurreatuko dugula. Une honetan, arroeri buruzko datuak ditugu, ez udale ikastetxe jakin bati buruzkoak, baizik eta orokorrak. Eta hemen ere, bilakaerak edo ikusi ditzakezue.
Gutxura bera hau izango litzateken, ikastetxearen hizkuntza proiektua edo nahi izan ezkero, eta diagnostikoaren edo egoeraren berri eman nahi izan ezkero, gaur-gaurkoz, EASen aurkitu dezakezuena. Hau esan da, eta laster zera ez. Goazen, bigarren kasu praktikora. Eta bigarrena, Ander lankidea hemen daukagu, eta pentsatzen ze besterako erabil daiteke EAS. Eta orduan pentsatu dugu, askotan tokatu zaigu, umetan edo, txangoa edo bidaia bizita joan garela, egun batean ez dakin nora. Kasu honetan, Gernikako umeak joango dira Agurainera bizita, egun pasa, edo pasatzera. Eta holangoetan pentsatzen dut, zuek gu baino hobeto jakingo duzue hori, baina egun hori heldu baino lehenago, umei azalduko zaiela, kasu honetan Agurainen zer dagoen, Agurain nun dagoen, zein dan Agurainek dituzuen berezitasunak, ze ospakizun dagoen, zenbat kilometrora dagoen, nun dagoen kokatuta, eta abar. Kasu honetan, eta datu horiek beste leku batzuetatik ere eskuratu daitezke, baina zentratzen baldin bagara, kasu honetan Aguraineko egoera soziolinguistikoan, Gernikarekin egin dugun antzeko ariketa egin daiteke. Hemen, pentsatzen, buelta batzuk emoten gai honi, baina hau zer da, irakasleak egin behar duen lan bat, edo posible da ikasleek ere zerbait egin dezaten. Pentsatzen dut adinaren arabera, nik jasan, ez dut kontrolatzen, ez dakit lehen hizkuntzako umeek, pentsatzen gero eta gaitasun handiago izango dutela, hau hemen ibiltzeko eta konsultak eta datua jaitsi, ez dakit zen batera interesatzen zaien, baina izan daiteke irakasleak egitea edo adinen arabera ikasleek eurek ere horretarako aukera izatea. Ez daukagu gauza handirik esateko kontu honetan, informazioa, behin eta berriro ari gara errepikatzen Gernikari buruzko sei adierazle horiek gutxienez baditugu kasu honetan Aguraini buruz. Orduan, aukeretako bat izan daiteke, jaitsi informazio hori, eta gero lanketa, hemen ikusi duzue, grafiko bat zera. Grafiko hau ez dugu EASetik atara. Grafiko hau guk sortu dugu. Orduan, ariketa izan daiteke, informazio hori jaitsi, eta informazio hori ikasleekin landu nahi zen ezkero, eskatu. Informazioa jaistea eskatzeaz aparte, grafikatzeko, edo zuek jakingo dozue, segurunik zer egin ikasle horiekin, edo zer egin du ikasle horiei adinaren arabera. Beste grafiko mota bat. Eta horretara honekin bukatzen da, edo hau izango litzateken bigarren kasu praktikoa. Hau da, lehenik eta behin, ikastetxearen hizkuntza proiektua egiteko baliagarria izan daitekela uste dugu, eta gainera, kasu honetan, egun pasa, edo beste leku batera, edo beste eskualde, edo beste lurralde batera, Euskal Herri barruan jakina, joan nahi zen ezkero, EASen ere badago informazio nahikoa leku horri buruz eta ikasleekin nola baiteko lanketa egiteko erabilgarria izan daiteke. Zer esanik ez bakarrik Aguraineko egoera ezagutzeko, konparatu nahi baldin badugu, kasu honetan Gernika eta konparatu nahi dugu egoera Agurainekin, horretarako aukera ere polita esan daiteke EAS. Eta kasu honetan hori da egin duguna, ez? Euskaldunen bilakaera Gernikan eta Euskaldunen bilakaera Agurainen. Ikusteko udalerri baten errealitate soziolinguistikoa eta beste udalerriaren errealitate soziolinguistikoa. Eta honekin bukatzen da gure saioa.
Josun eta Jon, eskerrik asko. Ohitura da hemen, galderari balego aretoan aukera behintzat ematekoa, Euskararen adierazle sistemari buruzkoa, tresna ezala erraminta bezala, nik uste dut galdera bat oso agerikoa dela, ez? Eta zuei begira egindako galdera bat dela gainera hemen dagoeneko egin dutena, ez? Zertarako erabiliko duzu ez, zertarako erabiliko zenukete tresna hau, ez? Eta egia esan, jakin min pixka bat badaukat, inor ikusi baldin dut dagoeneko hartzen bat kontuari edo erabilgarritasunen bat Jonek izan dituen ez harago, estimatuko genuke ez, norbaitek berela harrapatu baldin badu behintzat. Eta gainontzean, galderak egiteko libre zarete, jakina. Bado galderarik? Bai, eskerrik asko. Ez galderatxoa sortu zait ikusterakoan zuen adierazle sistema hau. Badare kontzeptu soziolinguistiko batzuk hor azaltzen diena, partzialki erdaldunak, partzialki euskaldunak, euskaldun berria. Kontzeptu horiek batutan nasgarriak ez aldira sortzen, argibide gehiago ez aldituzte behar, euskaldun berria noiz uzten du euskaldun berri izatea, partzialki erdaldunak, ez dakit, argibide batzuk igual, erabiltzaile bezala, igual falta zaizkigu, besterik gabe. Kontatu. Bai, egia esan, adibideak prestatzeko orduan, badakigu justu aldagai horrekin, bi aldagaiarekin beti dagoela saltza apur bat. Bueno, bi kontu, dinosunari bai, horrela da. Badakigu erabiltzen ari garen termino hauek direla, bueno, Mikrofonoari balego pixkat. Termino hauek direla, oin dela 30 urte, edo lehenago sortutakoak, badakigu errebizioa eskatzen dutela, badakigu errebizatuko behar ditugula, fitxa teknikoan, agertzen da, nasketarik edo ez dadin, fitxa teknikoan agertzen da, zehatz-mehatz, termino bakoitzak zer esan nahi duen, baina onartzen dugu, kasunetan, eta uste bila aldagaiaren kasuan, euskaldun zahar, euskaldun berri, hor honek eskatzen duela, berrikustea. Saiatu ginen, oikala urte batzuk, alegin bat zuen hizkuntza politikarako sailburu horretzak, eta hiztegi terminologiko bat edo sortu zuen, baina argitu edo atera ziren, hainbat termino, eta ez ginen kapaz izan, justu hau aipatu duzun hori, bila indizean, euskaldun berri, beste modu batera eratzeko. Beste termino egokiagoak bilatzeko, baina horretan ari gara. Ez bakarrik justu zuk aipatu dituzun horietan, beste batzuetan ere bai. Konsiente gara, gauzak aldatuz doazela eta eskatzen dutela errebizioa logikaz. Galderarik? Bai. Bene, Joseba. Bai, nik galdera bat nuen ez dut ikusi adierazleen artean Euskara batuaren erabilera. Ezakit hor nonbait egongo denala ez, baina interesgarri iruditzen zait, ze normalkuntzarako bidean baldin bagaude oso adierazle potentea da ez, jakiteko ezagutza maila, erabilera maila, adibidez izan zaitezke Euskaldun zarra eta Euskara batua menperatu, ala ez, edo izan zaitezke Euskaldun berria eta bakarrik euskalkian aritu edo Euskaldun berria batuaz. Orduan horrelako zeozer badago? Bai, ez dago. Honen honetan ez dago. Hori ere mai gainean jarri izan dugu. Hori atara da, behin baino gauetan atara. Ari zare euskalkia edo batua, ez? Gai hori atara da, bat minuzute. Atara izan da inoz eta badaukagu mai gainean. Orain arte ez dugu gine. Ia esan beste gauza batzuei eman diogu lehentasuna, ez diogu heldu kontu horri. Konstiente gara, hala ere, nik dakia dela bintzat, hemen aditu batzuk edo badaude, baina gai horren inguruan, modu sistematikoan jasotako informazioa gaur-gaurkoz ez dagoela. Ez dagoela, ez dela existitzen egon daiteke, ikerketa puntualak egon daitezke, eremu geografiko batzuetan egin direnak, baina Euskal Herrira hori dalako gure helburu aldan neurrian,
Euskal Herri osoko datua emotea, eta momentuz ez dugu lor, baina mai gainean badaukagu kontu hori. Eta nire ez jakintasunetik, aldagai moduan, Euskara Batuaren jakintza gainontzeko euskalkiekin edo euskalkiekin alderatuta ze garrantzi izan lezake jakiteak, datu hori jakiteak, zergatik jakin behar dugu Euskara Batua zen eurteraino menperatzen dugun, parean beste batzu egon baldin balditezke, euskalkia bakarri menperatzen dutena, baina euskal hiztun oso onak izan ditezkenak. Intentziorik gabea zen, benetan esan dizut, ez dakit alako, baina zure galdera abia puntua egoetu ezagutzearren, Bueno, hori ja esango nuke, Iban, ez dela datu soziolinguistikoei lotutako erantzun batekin izan daiteke erantzungarria, baina baditu beste toki batutatik edo beste iturri batutatik erantzun daitezkeen galdera horrek izan ditzake erantzun ezberdinak. Euskerak daukan errealitateagatik badu hizkuntza estandar bat, baditu euskalkiak, baditu hizkerak, badu erregistro ezberdinak. Orduan, toki horretatik pentsatuta, interesgarria da jakitea euskararen errealitatea zein den. Euskara batudunak, euskalkidunak, hizkeradunak, terminologia jakin batzuk ditugunak, itanoa erabiltzen dugunak, erabiltzen ez dutenak, horri lotutako ikerketak egitea interesgarria da. Lagundu aldigulako, gure irakurketak egiten, baita ere esku hartu beharko bagendu esku hartzen, bestea da, Euskararen adierazle sistema bezalako plataforma batean hori kokatu beharko genduken elkarrekin adostea. Euskal Herri, lehen oain dela gutxi Jonek esan duen bezala ez, Euskararen adierazle sistemaren helburua ez da euskarari buruz ditugun datu guztien bilduma bat izatea. Baizik eta adituekin harremanetan gure lana da aztertzea euskararen osasuna zein dan esaten diguten adierazle nagusiek zein diran. Eta hori jasotzea gure plataformaan. Gero izango ditugu, osagarriak izan ditezken ikerketa kuantitatiboak eta baita ere kualitatiboak edo metodologikoak. Orduan, kasu horretan, gure adituekin harremanetan, esango nuke lehen egindako galdera lotuta ere ez, dagokigula gure hartan adostea, Euskal Herri mailako adierazleak esanguratsua dan hildo horretatik edo ez, eta berdin hizkeren kasuan, esanguratsua dan edo ez hildo horretatik. Naiz eta agian eskualde baten, programa baten, interesgarri izan daiteken ala ez. Ez dakite erantzun dizudan. Hemen Euskara Batuaren defendazioa daukazu, ikusi besterik ez dago, nire egunero gara erabiltzen dut. Galderari bada, beste nipa okat bestea, eta galdezea, azten ez da. Izugarrezko alegin egin da dago hor, kagarrezkoa datuen bilketarako, ez? Kuriosidadea sortzen dit datu hori nola biltzen den, eta erabilerari begira, hor nintzat ikusi dituenetako bat erabilera denez, erabileraren datu hori jasotzen galdetuz, edo ikusiz, ze ezpaita gauza bera kalean ikusita edo, esatea Gernikan, hainbeste hitz egiten du euskaraz, edo Gernikar batik galdetu eta egunerokoan euskaraz aritzen zaren edo, ez, eta agian bidatuak egongo dira ezakit, eta alaba da, jakiteri badaukagun, zein den aldea, ez? Esaten dugunaren eta ero benetan entzuten denaren artean, ez da nola egiten den bilketa hori. Bi kontu dira, bi gauza galdetu dituzu, baina datu bilketari buruz zer esan. EASek helburu du aldan neurrian iturri propiorik sortzea. Hau da, EASen agertzen diren datu horien atzean dagoen informazio iturria da, dagoeneko existitzen den iturri bat. Eta gainera kontrastatutako iturri bat. Esan nahi dut, euskararen inguruan edo ikerketa asko egin izan dira eta egiten dira. Baina guk nahi duguna da iturri hori, batetik teknikoki sendoa izatea eta bestetik denboran iraunkorra izatea. Orduan, fitxa teknikoan agertzen da, adierazle bakoitzaren atzean zer dagoen. Eta dago, kale neurketa, dago inkesta soziolinguistikoa, dago biztanleen eta etxebizitzen zentzua, dago arrue, hezkuntzak ematen dituen hainbat eta hainbat datu. Hortan nik uste dut zorrotzak izan dugula. Ez da momentu jakin batean ikerketa puntual bat ez dakit nun egin dela,
bueno, ez dakit, lasarten, zera, gauza asko egin dira. Jaki hor daukago, zera ez. Eta oso interesanteak izan daitezkenak, baina kapaz ez baldin bagara hori ziurtatzeko, iturri hori denboran iraungo duela, eta gainera posible ez bada iturri hori geografikoki beste eremutara zabaltzea, ez dugu aukeratzen momentuz. Horretan, zera. Gero betikoa, beste auzi bada hor, zera, ez? Aitortutakoa eta behatutakoa, bia daude. Kale neurketako datua badago, Gernikari buruzkoa, eta badago, kasu honetan, Gernikari buruzko zensuko datua. Ez dana, aitortutakoa bakarrik zensuko datua, ez da bakarrik lortzen Gernikarrei nola hitz egiten duten, edo nola ulertzen duten euskara lortzen beste metodologia batzuk edo ere erabiltzen dira, kombinatu egiten dira datu ateratzeko. Hori Eustatek egiten du, kasu honetan, kasu konkretu honetan. Baina, biak daude. Biak jartzen ditu. Kontua da, Euskararen adierazle sistemak ez daukala neurketa propio hori, bezita ekarri egiten duela, importatu egiten dituela datu guztiak. Hori da aplikazioa dakarruna. Behar izan ezkero, hau da, ikusten baldin badugu, eremu jakin batean ez dagoela eta ez dela egongo. Orduan guk sortzen dugu, adibide bat. Ingurune digitala. Ingurune digitala, badakigu, uste dut, danok konstiente gara, gaur-gaurkoz informazio iturri gutxi dagoela. Pentsatzen dugu, amendik aurrera egongo direla. Orduan, hor, eazen gaur egun kargatuta dagoen informazioa eta amendik aurrera edabidei lotuta eta abar egon daitekeena, ez gu bakarrik, unibertsitateekin lanean ari gara, behategiarekin, baina, behategiarekin, Luiarrekin, eta, kodezintasekin, eta hor, esan daiteke, EASek iturri hori sortzen laguntzen ari dela. Amarra ditu, eta nahi baduzu azkeneko galdera baterako tartea irekiko dugu. Ez, goian, gainon zen, Josune Zabala eta Jon Aizpurua, estimatu dago, gurekin egon izan, eskerrik asko.